Egunon guztioi, zorionak eta eskerrik asko elkarteari 10. urtiurrenaren ospakizun honetan zuekin egotea aukera izateagaitik. Gu unibertsitateko Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza Bilboko Hezkuntza Fakultatetik lehen magisteritza eskola zena, Bilboko Hezkuntza Fakultatea eta musika adierazpenaren didaktika arlotik irakasle batzuk etorri gara eta praktikak egiten ibili diren bi ikaslekin Aitor Uribarri eta Haizea Kortaberriaren ordez ni nauzue Aintzane Kamara berak ezin izan duelako etorri. Kantuz elkartuz aurtengo jardunaldiaren gaiaren inguruan ikasi egiten ditugun eta abesten egiten ditugun hainbat abestietan transmititzen den mezua entzun egingo dugu eta betaurreko morea jarrita saiatuko gara ikasgela barruan ikuspegia aldatzen eta eraldatzen. Abestia da gaia jardunaldi honetan, baina abestiaren bidartez genero ikuspegia landu nahi dugu ere, ba mundu honetan bapizkat baztertua dagoen gaia ikusi dugula eta. Ikasturtearen barruan, landu dugun jarduera batetik abiatu gara, praktiketako bi ikaslekin, Aitor eta Haizea, eta eurek egindako eskuartzeak aurkeztuko dugu saio honetan. Proposamena hauek genero ikuspegia garatzen den irakasgai batean kokatzen da. Hain zuzen ere, abestia hartu dugu ardatz moduan, estereotipo sexistak aztertzeko eta kanten bidez beste balio batzu bebai sustatzeko. Hau guztia, musika espezialitatearen barruan, orain musika minorra izenarekin ezagutzen dena, ikasgai honen barruan kokatzen dugu. Hizkuntzen elkarrekintza, ikus-entzunezko kultura, azterketa genero ikuspegitik, izen potolo hau duen asignatura batetatik abiatu gara, eta honetan, irakasleen prestakuntzaren ikasketen barruan, aur eta lehen hezkuntza graduen ikasgai honetan, generoa, hezkidetza, ikus eta soinu lengoaien interakzioa ardatzen nagusia dira. Honen barruan ikus-entzunezko materialeak erabiltzen ditugu eta aztertzen ditugun, eta honen barruan abestia da, abestien azterketa atal garrantzitsua da. Deno dakigu, kantua, loreak esan duen bezala, kantua umen eta gazteen prozesu sozializazioarako ezik eta erreminta bezala baliabide didaktiko ezinbestekoa dela. Bai, musika mailean, musika osagaiak lantzeko, baita ere guk hartu dugun ikuspuntutik, loreak aipatu dituenak, guk aipatu edo erabili nahi izan ditugun integrazioa eta bestelako balioa transmisiorako. Ba, Markonen barruan sartu dugu jarduera bat, magisteritzako ikaslekin, ehun ikaslekin, aurrezkuntzako eta lehen hezkuntzako graduetako ikaslekin, jarduera goiz osoko saio bat antolatu genuen honen inguruan abestia eta generoa uztartuz. Abiatu ginen bideo batetatik, ikusiko dugun orain bideo labur bat. Picadillo y la puso a remover. La gente que pasaba, oía el chas, chas, era su mujer que bailaba el chas, chas.
hau ikasi ostean, ba, sorpresa handia hartu genuen, 100 ikaslen artean, 20-21 urteko ikaslen artean, askok kanta hau ezagutzen zutela esan zutenean. Nik ez nuen ezagutzen, nik aukeratu nuen laburmetraia hau interesgarria egiten zitzaidalako, baina sorpresa hartu genuen ikasle gazteek txikitan eskolan ikasitako kanta, eskolako patioan, txangoetara autobusez joaztenean kantatzen zuten kanta bazala. Batzuk letra desberdinarekin, baina ba, bueno, konturatu gabe zer esaten zuten, askotan gertatzen den bezala, ba, gertakari edo mezu irangarri hau entzuten zan, abesten zan, eta horrela mantendu izan zan urtetan esan nahi horrekin. Orduan, Elbira Ojilek zuzendariak bideo honetan proposatzen duen zaldi honekin hitzak aldaketa dakarrela edo hitzak aldakuntza eraikitzen duela, hildo honetatik abiatu ginen saio hori horretan lanean hasteko eta hasi ginen txikitan ikasitako kantak arakatzen eta batez be emakumeenganako aspektu baztertzaileak ikusten ikusten genituenean ba hoiek aztertu bilatu kontzientzia hartu eta moduak ikusi hori testu hoiek mezu hoiek nola egokitu eta hasi ginen abestien bilketa bat egiten testu aztertzen, doinuak eta erritmoak bebai ba, ikusten nola saltzen diren segun eta ze funtzioa betetzen zituzten musika hoie, jolasa, lokanta, eda. Eta ba, bueno, horrela joan ginen lan bat egiten denon artean, talde txikietan, eta hemen daukagun ba, zerrenda bat saio bateko, goiz osoko saio bat izan zen, berezia honetan ari ginen saio luze bat izan zen, baina bueno, 15-16 kanten zerrenda hau atera zen, batzu, kanta batzu denek ezagutzen zuten, beste kanta batzu, bada Don Federico bezala, jende hitzik ezagutzen zuen, baina abesti horiekin egin genuen azan, ba, ze funtzioa betetzen zuten, zertarako erabiltzen ziren, eta ba, bueno, ba, zailkapen bat egin genuen, batzu ziren esku jolazak, beste batzu salto, soka saltokarako, beste batzuk herrikoiak, paiazuenak be bai, hasi plantza basi, hasi, hori denek ezagutzen zuten, eta lokanta batzuk be bai agertzen ziren, eta gero, mezuaren barruan sartu ginen aztertzen ia zer ikusten genuen eta estereotipo sexistak ba, guztietan ikusten zen eta are gehiago ikusten zen ba, Don Federico kantaren kasuan bezala ba, ba hor eraso sexista, maltrato edo tratu txarrak eta violentzia ikusten zela. Bueno, ba, ideia horretatik zerrendo honetatik hartutako kanta ezagun batekin, Maritxun Orazoaz kantarekin, piropo gaia be bai, beste saio batean eta lan batzuetan gai bat, tratatu egin dugun ba, gai bat izan dela abestietan, agertzen diren espresio hitzesko edo, espresio horiek aztertzen ibili ginela, ba, bueno, Maritxun Orazoaz kantarekin eder galant hori, esaten zaiona, neskari Maritxuri, horrekin ikusi genuen, ba, bueno, ba, estimoa, adiskidetasuna eta horrelako sentimentuak edo adierazpenak esateko, ba, modu desberdinak bilatzeko. Eta hor lagun handi hori aterasan, eta bueno, ba, ideia horrekin hor bebai jarri dugu ardautxu zuria, umeekin ardaua aipatzea batzutan ez dela oso gokia, kulturan barneratuta dagoen daukagun gauza badela, baina igual horretan bebai fijatu behar ginela, ba bueno, holako testuaren barruan egokia ez dena, ba aukera aldatzeko, eta horretan ibili ginen, eta proposamen honetatik ikastetxe batzuekin etzegen genuen, eta hain zuzen ere, ba, praktikak egiten zeuden, gure musikako Aitor eta Izea praktikak egiten zeuden bi ikastetzen, aukeratu genituen, zeigarren mailako taldeak, bata Lejabarri Eskolako zeigarren mailako ikasleak, 12 ikasle, haien artean, bai jituak,
kopuru erdia, eta arazo desberdina dituen eskola publikoa da, eta bestetik, beste realitate batean, ezagutzen dugun, beste ikastetxe bat, San Nicolás Eskola, ikastola, parkatu. Eta bi esku hartze ezberdina planteatu genituen. Batean, orain gero Aitorrek zehatzago komentatuko digu, baina horretan sensibilizazio mailatik hasita fase batetatik hasita bideo batetik eta eztabaidak, klasean, unibertsitatean egin genuen bezala, ikaslek ezagutzen zituzten kantak bildu eta letrak aztertu, letrak aldatu eta horti disziplinarteko bestelako jarduerak egin bebai, antzezpena, murala, gorpuz perkusioa, gero berak kontatuko digu, eta beste ikastetxean, Elejabar ikastetxean, hartu genuen beste ikuspuntu batetatik. Bi kantu tradizional aukeratu genituen, bata Maritxun orazoaz, gero kontatuko dizuedana nola aterazan, eta aurretik aldapeko kanta hartu genuen, ezagutzen genuelako emakume ijituen koro bat, gure gole, Bilboko koro bat, koro horrek kantatu zuen kanta uzela eta ijitu asko, zeudenez. Klase honetan, honekin hasi ginen, hasiereko galdera izan zen, ezagutzen zuten aldapeko kanta, eta ezetz, gero Aizea eta Bio kantatzen hasi ginen, gero komentatu genuen, nola egin genuen, hori guztia, eta gero abertzio gure gole, gole ahotsa esan nahi du, erromanieraz, eta gure gole koroaren bertsioa ikusi genuen, eta hor azpimarratu genuen gero, emakumea zirela, emakumeen ahotsak, eta gainera hurrengo egunetan, izan behar zen abeiriaren 8an, ijituen nazioarteko eguna, eta beste plan bat genukan horrekin jarraitzeko, errap bat egiteko, baina hori azkenean esan atera. Eta hurrengo jarduera egin genuena goizonetan, ordubeteko saioa izan genuen, eta izan zen Maritxun orazoaz kantarekin lehen esan dugu, esan dizuedan, ideiarekin, Eder Galantori horretan fijatzea eta aldatzea. Han, sobre la marcha, ez genuen posible horretan azpimarratzea eta bideratzea guk nahi genuen bezala, baina, fijatu ginen, hartu genituen bideo ezberdinak, nun. Eskema erritmikoa, ezagutzen dugun eskema erritmikoa da, eta eskema erritmikoen inguruan hasi ginen erritmoa lantzen, erritmoa barneratzen, elkarrizketak egiten, eta gero erritmo honen gainean sortu genituen bertsoak eta rapeatu genituen gero. Honek dira, atera ziren bi bertso, bi talde egin ziren, eta talde batean Aizea zegoen, eta beste talde batean Junior, mutiko bat, mutiko ijitua, oso atentzioa handiko zera mutikoa, lider moduko mutikoa. Eta bukatzeko, honez ziren, normaltasun handiz, genero. Ez ez? Ura nahi, zuen. Genero kontua, normaltasun handiz, komentatu genuen edo landu genuen, zehazki esan gabe, hori lantzen ari ginela, baina hor ikusi zen, bertso hauetan ikusi zen pizkatxo bat, hor, lehen jatorrizko bertzioan Eder Galantori Maritxuri esaten zaiola, kasu honetan ikusi dugu orain irakuriko dugun bezala, Junior mutikoari guapo esaten zaiola. Eta horrela geratu ziren bertsoak, zer modu zau bezea, nio zondo nago, zenbat urte dituzu, 23 ditut, zer egiten ari zara, jolazten ari naz, Junior oso guapo zara, nahiko mola bihotza. Momentuan egindako bertsoa ziren, eta hor, aurrera pausu txiki batzuk, badira ere, ikusi genituen, hor, gure lana, helburura heldu zala. Eta orain, Aitorren esperientzia kontatuko dugu.
Nik mikro hartuko dut. Normalean aurkezpenetan badantza egiten dudalako eta bueno, mugitzea gustatzen zaidalako. Egunon guztioi, Aitor Uribarri nauzue, lehen hezkuntzako graduko ikaslea naiz, musika minorreko ikaslea. Eta urten ba, praktiketan praktika luzeak egin ditut Algortako San Nikolas ikastolan eta burutu dudan esku hartze baten esperientzia kontatzera nator eta bueno, espero duzuen gustoko izatea. Bueno, ustut garrantzitsua dela nire esku hartzearen aurkezpenarekin hasi aurretik testu inguruan kokatzea. Niri tokatu zitzaidan edo bueno, beto esan da nik aukeratu nuen Algortako San Nikolas ikastola. Txikitan ikasi nuen ikastola da eta Algortan kokatuta dago. Aintzanek esan duen bezala itunpeko ikastola da eta ba nahiko ikastola handia zenez, ba niri aukera egokia irutu zitzaidan ba unibertsitatean ikasitako hainbat musikaren inguruko aspektuak lantzeko aukera, ez? Tokatu zitzaidan lehen hezkuntzako 6. maila, 6. D ikasgela eta 3 hilabete hauetan ba ikasgela honetan egintu nire praktikak Irantzu Bernardo tutorearekin. Bueno, esan bezala testu inguru hau da. Eta bueno. Vale. Nire esku hartzea esan bezala genero eta musikak uztartzen zituen saioak prestatzea zuen helburu eta horretarako ba lehenago aurreko jabetetan unibertsitatean aintzanerekin ikasitako hainbat aspektu praktikan jarri izan nahi izan dituen, baina nire ikuspuntu batetik eta nire kutsua emanda, ezta? Ordun kontu handiz ibibari izan nintzen izan ere lehen hezkuntzan ez da oso erresa gai hauen lanketa egitea, baina 6. maila baten praktikak egitea tokatu zitzaidan ez, ba, aukera bagoki iruditu zitzaidan, ja heldutasun maila handiagoa zenez, ba, aurrera eramateko barrestasun handiagoak izango nituelako, ez? Eta gainera, ba, tokatu zitzaidan ikastaldea nahiko ba, bueno, nahiko heldua zen, arduratsua, eta gainera gizarteko hainbat gaien inguruan hausnarketa handiak egin dituzte tutorarekin. Bueno, eta nire esku hartzea lehenengo urratze don, lehenengo saio izan zen sentsibilizazio saio bat. Prestatu nuen ikasleen aurreiritziak sustatzeko eta bermatzeko eta hauen inguruan hausnartzeko. Nire lehenengo saioan musikaren inguruko bideo bat jarri nien, Kuenkako musika dantza eta arte eszenikoko batxilergoko ikasle batzuk egindako bideo bat jarri nien, ikaslei, non ba, gure inguruan festa giroan entzuten ditugun hainbat musika estilo ezberdineko abestiak aurkezten dituzten eta nola bideo honetan agertzen da ba letrak edo emakumearen papera nola adierazten den, ez? Eta gainera oso modu bortitzean agertzen da bideoan, orain jarriko dizuet bideoa eta ba ikaslek bideo ikusteko aukera izan zuten eta ondoren galdetegi bat prestatu nuen ba aurreritzi hauek sustatzeko. Bideo hau da. Miedo, que no hace nada. Y mírala, si sonríe, le gusta. No me hagas abusar de la ley que empiezo contigo. Si sigues en esa actitud, voy a violarte. Cuando le dije que había sido infiel, me pegó. Y yo lo sentí como un beso. Me pegó y me di cuenta de que realmente me quería. Quiero una mujer bonita, callada y que no me diga nada. Que cuando me vaya de noche y vuelva por la mañana, no me diga nada. Nada. Y aunque no le guste, se quede callado. Sí, yo cocinaré. Sí, yo limpiaré. Serás el jefe y te respetaré. Lo que sea que me digas. Porque es el fuego en el que estás escupiendo.
y en la oscuridad quiere saber si lo que dicen es verdad. Y me pide más aún sabiendo que la puedo dañar. No es culpa mía si me porto mal. Por amor me entrego. Por amarle sería capaz de todo sufrimiento. Voy a darme entera. Tendrás de mí todo lo que quieras. Estoy enamorada de 4 tías. Siempre hago lo que quiero. Me tratas como una princesa. Me das lo que pido. Tú tienes el bate... la fuerza que yo necesito. Ya lo tengo todo, pero ¿cuándo nos casamos? De la ley que comienzo contigo y te acuso de violar la ley. Si sigues en esa actitud voy a violarte. Hey. Quiero una mujer bien bonita, callada, que no me diga nada. Bueno, bideo apur bat luzeagoa da, baina ez garen ese asko luzatuko, ba, bueno, gogorra, ez da, bideoan agertzen diren irudiak eta batez ere ikasle hauek adierazten dituzten ideiak oso gogorrak dira. Bideoan lehenengo zatian agertzen diren ikasle hauek kontatzen dute edo hitz oso gogorrak botatzen dituzte, orduan, izan dako esperientziaren arabera ikusi nuen, ba, lehen hezkuntzan bideo jarri nuenean ikasle ba, nahiko... Zagite, harrituta gelditu zirela hau ikusterakoan, baina gero musika sartzerakoan ba, konturatu ziren mezu hauek benetako musika edo benetako abestietan txertatuta daudela eta normalean festa giroan dantzatzen direla. Eta bideo ikusi ondoren, ba, bueno, hausnarketa galderak egin genituen eta guztion artea komentatu genituen. Orduan, ba, bertan haien aurriritziak eta haien zalantzak, kezkak agertu egin ziren, eta guztien artean komentatu genituen. Sorpresatu nuen, izan ere, ba, denbora luzez egon ginen honi buruz hitz egiten, eta hausnarketa puntu oso garrantzitsu batera heldu ginen. Eta, bueno, esku hartzaren urren urratxe izan zen euskal musikako abesti batzuk balantzea, ez? Azkenean, lehenengo saioan agertu zen ba, edo ikasleek adierazi zuten ba, musika matxistak edo emakumeen papera gutxiesten duten musika estilo ia gehienak zirela reggaetoi eta trap estilokoak, baina sarri gutxitan konturatzen gara bebai gure kulturan dauden abesti asko bebai kutsu matxista dutela, ezta? Eta bueno, ba, beste adibide askoren artean, ba, sei abesti hauek hartu genituen. Eta taldea, ikastaldea, sei talde txikitan banatu genuen, eta bakoitzari abesti bat ba, egokitu zitzaion, ez? Abestiak hauek dira, Aita semeak, Marinelaren zain, Edari gozoa, Maek ezkondu ninduen, Oiana, eta Behar zaitut. Azken hau, Behar zaitut esian taldeko abesti bat da, pilpilan dagoen talde bat da, eta inoz ez dugu matxistatzat hartu, baina egia da abesti hau baneko mezu gogorrak botatzen dituela, adibidez kasu honetan abestiak esaten du ba, bikote batek ba, harremana moztu duela edo harremana amaitu duela, eta ba, bikoteko neskak esaten duela bere zainak moztuko lituzkela umutiaren mina baretzeko, eta bueno, holako mezuak botatzen dira abesti honetan. Orduan, esan bezala, ikastalde bakoitzari abesti bat egokitu nion, eta beste hausnarketa galdera batzuk bai proposatu nizkien. Vale, urrengo urratxe izango litzateke, talde bakoitzak mural bat sortu zuela. Ez? Mural honetan agertu behar zen baztertu behar izan zuten abestia, euskal abestia, eta haiek egindako eraldaketa normalean, eta iakasu guztietan letra zati bat hartu eta eraldatu egin zuten. Letra aldatuz eta matxistak ziren letra edo esaldi horiek ba, nolabait birmoldatuz. Eta bueno, muralak hauek izan ziren, hau izan zen Aita semeak murala, orokorrean nahiko mural politak irten ziren, koloretsuak eta mezuz beterikoak, ez bakarrik parrafo handiz sortuak, bebai ba hori irudien bitartez mezu oso potenteak botatzen zituzten muraletan.
Hau da edari gozoaren murala, hemen, ba bueno, haiek abestia nola ikusten zuten plasmatu edo islatu nahi izan zuten, eta lehiaketa bat moduko egin zuten honetan, orduan kasu honetan ikusten da, ba, ezkerreko aldean abesti originalaren letra jartzen duten, eta bigarrenean, ba, haien eraldaketa, eta azpian puntu horiek, ba, eskuragarri ematen zuten, ba, botu amateo edo bozkatzeko ea zein den jendea gehiago gustoko duena. Urrengo abestia, ba, Oiana abestia izan zen, Mikel Urdangarinena, eta hemen ikusten dugu bai nola eraldaketa bat egin zuten, eta ba, mezu ezberdinak nola islatzen dituzten muralean. Urrengoa Amak ezkondu ninduen, berdina, letraren eraldaketa bat egin zuten, eta gainera, kasu honetan, abestiaren esanaia islatu nahi izan zuten, eta egoera edo abesti honek planteatzen duen egoera honi zelan edo egoera hau zelan aldatu dezaketen bebai planteatu zuten. Urrengo abesti izan zen Behar zaitut, hau egin zuten remixa eta jarri zuten Ez zaitut behar, eta haien ikuspuntua idatzi egin zuten. Eta azkenengo izan zen Marinelaren zain abestia, eta aurreko guztietan bezala bebai hausnarketa sakona egin zuten. Beste alde batetik bai, abesti honen datu garrantzitsu bat komentatzea gustatuko litzaidake, izan ere, Amak ezkondu ninduen abestian aurkezten den bezala, Amak alaba bat behartzen du gizon zahar batekin ezkontzera, eta, bueno, ba, alabak ez du nahi gizon honekin ezkondu, eta, bueno, noski, hau ikaslek berala identifikatu zuten matxismo gai batekin, baina gainera haiek haien eraldaketa egin zutenean estereotipoa biakatu den bikotea ohiko bikotearen ideiarekin apurtzen zuten. Izan ere hori igual ondo ez da ikuste, baina haien eraldaketan jartzen dute Amak ezkondu ninduen neskatxa batekin. Orduan, haiek badakite egun dauzen bikote molde anitzak daudela, eta haiek ba, emakume batek, osea, emakume bat beste batekin ezkontzeko aukera bebai, ba, eskaintzen dute. Bueno, muralak amaitu zituztenean, ba, muralen aurkezpen bat egitea proposatu nien, eta talde bakoitzak 5 minutuko aurkezpen txiki bat egin zuen, haien ikaslei ikasi eta aurkeztuko zutenaren berri emateko, ez? Bakoitzak ba, bere murala aurkeztu zuen, azaldu zuen nola egin zuen, zergaitik ikusi zuten abesti hori matxista zela, eta zein izan zen egin zuten eraldaketa. Eta, bueno, hau saio baten egin genuen, egia zan nahiko ondo irten zan, eta ba, ikaslek ba, beste berekidek egindako lanaren berri izan zuten. Eta nire azkenengo urratsa, izan zen abesti bat prestatzea. Denbora, egia da praktikaldi hau luzea izan dela, baina denbora aldetik bebai banaiko estu ibili garela, izan ere ba, just ebaluazioa tokatu zaigulako, eta azkenengo egunetan saiatu egin nintzen abesti hau egiten, eta azkenean ba, lortu genuen. Orduan, planteamendua horrela egin nuen, ez? Abesti bat egitea proposatu nien, eta orduan Oiana, Mikel Urdangarinen abestia aukeratu genuen guztion artean, gustatzen zitzaigulako ba, melodia, erritmoa, eta uste genuelako bebai letra aldetik ba, eraldatzeko nahiko erreza izango zela, eta hurren urratz izango zen letra hon hau aztertu eta letra eraldatu. Bueno, esan behar dugu ebai Oiana abesti honen hasiera nahiko matxista dela, esaten duelako ba, Oiana pizukide lastana, gaur plantxatuko dizkida zua ropak, eta holako mezua botatzen dituen abestia da, eta gero orduan ikaslek eraldaketa bat ezarri zuten. Eta eraldaketa hau egin ondoren, gorputz perkusioko sekuentzia bat sortzea pentsatu genuen. Orduan taldea bitan banatu genuen, alde batetik talde erdiak letra ikasi behar izan zuten eta eraldatu, eta beste alde batetik bigarren erdiak ba, gorputz perkusiozko sekuentzia hau basmatu behar izan zuten. Eta gainera, sorpresa handia hartu genuen gure gelan, gitarra jotzen zuen mutil batek, ba, mutil bat prest egongo zela esan zigunean, ba, hori, ba, bere gitarra grabatzeko eta bestiaren melodia
grabatzeko. Orduan, gitarraren laguntzarekin, letra eraldatuta eta gorputz perkusiozko sekuentzia osoa garatuta, ba, besti bat osatu genuen. Hemen ikusten duzu Oiana letra, eskerrean daukazue bertsio originala, hori ikusten duzue, ba, mezuak nahiko argiak direla, eta ikasleek ba, nahiko horrez identifikatu zituztela matxismo kutsua zuten esaldi hauek, ez? Esan bezala, ba, hori, bizuki dela estana, gaur be plantxatuko dizkida zua ropak, eta holako mezu gogorrak botatzen ditu abesti honek. Eta hori izan zen ikasleek egindako eraldaketa. Oiana, pizuki dela estana, gaur nik plantxatuko dizkizuta ropak, biok batera lana egitea erresa da. Egia da, eta eskerrak eman bar dizkiote bertsolaritzako irakasleari, nahikariri berak balaguntzan diazken izigulako, abestia sortzerako orduan. Eta, bueno, emaitza ba, hau izan zen. Jarri alduzu, mesez. Umeak dira, afinazio aldetik, bueno, eta ritmoa bebai, izan zen azkenean proiektu txiki honen emaitza. Egia esan oso gustora lan egin nuen ikasle hauekin, metan plazerra izan zen gela honetan egotea, eta bueno, eta bueno, hau izan da gure gaurko aurkezpen txikia, eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko bai, zuen arretagatik,